patriarkatua gainditzeko, ikuspegi feminista batetik beste eredu bat lantzen dugun bakarrak gara. Politika feministaen lantaldetik bost dira proposatzen ditugun lehentasunezko lanildoak, lehenengoa da abortuaren kontrarreformari aurre egitea, bestetik indarkeria matxistari erantzutea, baita ere hauteskunde prozesuan ikuspegi feminista txertatzea eta politika feministak lehenengo lerroan ezartzea, baita ere jaiparekiden alde egitea, eta bestetik badago lanildo bat gehitu duguna eta da pertsonen zaintza eta bizitza erdigunean jartzea. Labur bilduz, ekintza asko pentsatu ditugu, baina ekintza izar bat aukeratu behar genuenez, gure proposamena da zaintza lanen greba antolatu eta egitea.